Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan frutagintza inguruan solastuko gara. Horretarako alde batetik lehenbiziko geldialdia Dona Marian eginen dugu eta bertan Lander Sagasetarekin egonen gara, bera eta bere taldea sagarra biltzen ari direia Sagastietan. Badakizue gero sagardoa egiteko sagarra azkarki behar dugu eta esplikatuko digu Landerrek Kibisat enpresan nola ari diren sagarra biltzen eta sagarra bildu ondotik Arizkun aldera joan, eta han Baztango xurie eramaten duten Iñaki Behingoetxea eta Ana Urrutiak bazalduko digute ere nola matxa biltzeko denboraldia aurreratu den. Baztango xurie ere aurten ere ateriko da, eta kontatuko digu nola doan matxaren uzta eta ze berrikuntzak dituzten. Saioaren hasieran esan bezala, lehenbiziko atal honetan Dona Mari aldera etorri gara, eta badakizue, instanten sagardoa egiten hasiko dire, eta sagardoa egiteko nola ez sagarra behar da, eta Nafarroan badu ere aski sagarrona ez, Lander, gurekin Lander Sagaseta, Kibisat enpresako bazkitetako bat, eta buru belarria izatea sagarra biltzen ez? Bai, baditugu aste batzuk jotake garela sagarra biltzen egunero, eta gaur hemen harrapatu gaituzue gure Sagastian, Donesteben, azkeneko buelte ematen, arbolak ustutzen eta azkeneko bilketa egiten. Bai. Jendeak pixka bat jakiteko, Kibisat enpresa, kibiekin hasi zineten eta jarraitzen duzue, hektaria kuadrilla bat ere baduzue, eta orain dela urte batzuk ere erabaki zenuten, zergatik ez diversifikatu alor berdinean, eta sagardorako sagarrak edo sagarra ondoak landatu zenituzten, ala da ez? Bai, oraila 7 urte landatu genuen, Sagasti hau, momentu hartan terrenu hau alkilatzeko aukera izan duenun, kibitako ez genuen aproposa ikusten, haizeak eta asko kastigatzen dut zona hau, eta batzuk eta bestekin hitz egiten, animatu ziuten sagardo sagarra jartzera. Bai. Kasu honetan, lur saio honetan, zenbatxo hektarea dituzue? Orai produkzioan pusketa hau, partzela hau 6 hektarea terdi dira, eta lehen urtean landatu genituen honen gainean mugante beste 9 hektarea, orduan denetara 15 bat hektarea ditugu hemen. Bai. Eta ez dakite, aurten sagar bilketa aurreratu da edo betiko tenoren izaten da? Aurreratu inda, aurten kasi exagerazio bat izan da, 15-20 egun lehenago etorri da sagarra, ez ginen inoiz hasi abuztuan, eta aurten abuztuko azkeneko astean sagarra biltzen, eta sagardotegitan prentsatzen ere aizien. Bai. Zuen kasuan, bilketa hola pixko serio xamarra, zenbarren urtea duzu hau? Hau da, hola, bigarren urtea produkzio polita ematen duela. Horrela, 2 urte eman zuen, 40.000 kilo, lehen urtean oso eskaxa frakaso bat izan duzen, eta aurten berriro produkzio handia. Aurten ere 80.000 kilotara hurbilduko gara. Orduan, orain dela 2 urtetako sagar kopura bikoiztu duzue, eta bezeri hori ikusten da, mantentzen den, beti esaten da ez, sagar ondotan, urte bat oso ona, bestetan kaskarra, mantentzen da edo ez du zertaz? Bai, guk uste benun nola arbol gazteak eta bekiago kontrolatuko genitxulak, imaketakin, abonorekin, baina lehen urtean ikusi genuen bezeria nagusi izan duzen. Helduen urterako beldur geha berriro ere zenbait variedade bezerian sartuko diala, baina sagar ondo horrelakoa da, eta guk naiz aldik eta hobekien lan egin eta mimatu bere joku egiten du. Eguraldi aldetikan, sagar ondoarentzat, eguraldi ona izan du da, udaberri udapartekoa edo? Bai, nik uste eta urtengoa lore denbora hor izan duzian, izotz batzuk udaberrian, baina gero ez da problemarik izan, eta udan ere nahiko fresko, eta ongi joan da, euri ere maiz aski, eta ongi. Ikusten ditugu, erralduka egin zenutela ez, landaketa, gero etorkizunean behar bada mekanizatzeko aukera izateko,
orain eskuz hartzen, ezagit, baritate desberdin dituzu eta danak sagar guztiak nahasten dituzue. Bai, ditugu, bueno, sei variedade hemen jarrita eta dira blokeka, lau fila variedade bakotxa, baina, bai, gerozakotan, hombre, bi filak ezkerreskuin variedade bateko baldin bada, zakue dena variedade bera da, baina juntatzea tokatzen bada, juntatzen ditugu problemari gabe. Bai. Eta, ikusten da, ja langile kuadria bat badituzu, ja jarria dire, sagarra biltzen ere. Bai, ez dute lehendabizik urtia, ja badugu 7 urte aigera, gehienak egia sagarra biltzen, eta bai, 8 lagun aigera, hemen kuadrian lanean jotak, eta izango dugu hemen 300 dorrela lana. Bai. Hori da, zuek hemen zuen hektaria kuadria baduzue, baina baita ere badakigu Gipuzko alde hortan eskaera handia dela, sagar asko bildu behar da, eskuak badirudi falta dire lan biltzeko, eta zuek ere joaten zate Gipuzko aldera, sagarra biltzera bere eintzat. Bai, egunero, aigera Gipuzko aldera jotazmen ez pagera gure sagastian, Gipuzkoan aigera jotak egunero lanean, eta beste urtetan euri egunak eta errexuzten ziren lanik egin gabe, baina urten apurua dago, eta euritan eta den aigera sagarra biltzen aurten. Bai, sagardotegietakoa, badakigu azkenean sagardo asko daten dela, ez? Bai, kupelatik eta baita botillatik, bada gauza bat, denboraldiko gauza, eta esaten aldugu modaz edo ez dena pasatzen, ez? Beti daten da sagardoa, baloratzen da bertako produktua, eta horrek, zuentzako ere lasaitasun bat ematen du, ez? Zuek sagar guztia esaten aldugu beti ere saldua duzuela, ez? Bai, gu bi sagardotegi ditugu hemen gurekin sozio sagaztionetan, eta ez dago problemarik, produkzioa dena entregatuta dago, eta ja dinamika hortan gabiltza. Bai, sagardotegietan prensatzen hasi dire, ze itxura hartzen dute, nolako sagardo izaten alda aurtengoa? Egia esan, ez dakit ez ditu horrela daturik, ikusten da, orai garai honetan sagarra sano eta ongi da entregatzen sagardotegita, espero dut, kalidade honakoa izatea. Bai, eta, sagastian lana bauzue, sagarra biltzen, gero pixka bat, kibi landaketakin ere pixka bat konpaginatzen duzue bi landaketak, bat eta beste komplementatzen dilako zongi, ez? Bai, oraindik urrian ere hilabete gehiena haiko era sagarra biltzen, eta gero azaroan hasiko era kibiarekin. Bai. Sagar urte ona, kibien kasuan nolako urtea du? Kibi urte kaskarra urten, bai. Primaverako izotzoiek markatu ziuten kanpaina. Hemen Bidasoa inguruan, Bidaso ibaia inguruan, genituen finka guztiak errezitun izotzak, justu dago hemen pixkat alturan, Donezteben finka bat duguna hori ongi dago, alturan zegoen, eta ez ziren temperaturak hainbeste jetxi, baina Bidasoa ondoko plantazio guztietan kalte handiak. Bai sagarra bilketan da bai kibi bilketan, bilak ere eskuz egiten dituzen bilketa ere, ez? Bai, kibia eskuz hartzen dugu ezagutara, eta hori jateko delako, sagarra, kiskiarekin eta sariekin ikusi dituzu imaginak, eta hori pixkat dainatuta ere, ez du horlako garrantzirik, baina dena eskuz, bai. Eskartuko zu ez, orain gerria pixko gortua geratzen da, eta gero kibi bilketan pixko beste paisaje bat ikusten da, ez? Bai, lehenengo gogorra iduitzen zaigun kibi bilketa, baina orain sagarretan hasi ezkeroztik gustora hartzen dugu kanpaina, bai. Mekanizatzearena bilketa, ikusi izanen dut, nozbait irudiren bat, atera dute tresneri berriren bat, biltzen duna sagarra, ez dakit, nunbaitera hasia dire horrela, zer esaten du jendeak edo? Bai, Gipuzkoan zenbait finketan guk ere ikusi dugu makina lanean, eta makina bere lana ederki egiten du. Lagun askoren lana egiten du, pixkat sagaztiek eta prestatu behar dira makinari probetxoen ateratzeko, baina nik uste etorkizuna Gipuzkoan eta hemen Nafarroan ere sagarran hortan dago. Makinak sartu eta beti eskulana beharko da, makina komplementatzeko, baina etorkizuna hor dago. Bestela ez dago jende askirik ere landak eta sagazti gehiago egin nahi dira, beharrezkoa da, produkzio gehiago, denominazioan eta sartzeko, baina biltzea eskuz dena da eskuz biltzea imposible da, osea, makinak beharko dira etorkizunean. Makina hauek ez dakit, non diren einak edo nor hasi dire pixu bat erabiltzen, nortzuk izan dire pixu bat aurreratuenak hortan? Nik ikusi duten makina italianoa da berez, badekit entzuna dut ere Alemanitik beste makina bat ekarri behar zutela, nik ez hori ikusi. Orain arte daukaten notizia, 6-7 sagarrotegi elkartu diala makina horrekin, soziadean, eta, hortan hasi dira horten, eta norbait hasi bertzun probe egiten, eta ikasiko dute makinakiri probetxo ateatzen. Eta deskuitzen bazara foko handi bat zupatu eta gauta egun lanen, ez? Ate beharra handia da biltzeko, eta... Pues igual, bai, zerealak bezala ikusi ditu, gaba zerelanean. Ez dakite, hemen Euskal Herri mailako parajeak, sagaztiak, denetari topatzen dugu, baina behar bada makinak ez luke behar oso handia izan ez ere,
pixo denetarik izanen da, baina moldatu beharko zen gehiago gure lurretan, ez? Bai, hori da, guk ere oraindik makina bat eta beste ikusten nahi gera, eta ez dugu egokien harrapatzen, gara guk ere hemen finka nahiko maldak eta dauzkagu, eta gero adarrak ere nahiko baju, eta bueno, egia da, sagaztiak ere seguntzea makinak garri behartzen pixka prestatu inbar dela alik eta probetxo ben ateratzeko. Makina horrek biltzeko, suposatzen dut ikusi dutenanik, lurti biltzen dula ez, horren inbar dena da, sagaztea astindu, sagar ondoa. Hori da, sagarra alik eta gehiena bota lurrera, ustelak ere albadatiak guztuko hilabetean erretiratu, bestela ustelak etenak biltzen ditu, eta horren problema handi izaten da sagardotegian, horiek aparte egiten, baina bai, arbola astindu ezkero eta sagarra asko izan ezkero lurren erki biltzen du. Sagaztian adibidez, behin bilketa, urriruan hondik sagarra biltzen ibiliko zarete, lan horiek bukatu, kibia biltzen hasi berriz ere, eta ezakit sagaztiak helduen urte arte zelanak izaten ditu pixo bat mantenimentu lanak edo kimaketa arte zozer egiten zaio. Bai, bueno, normalean neguen lehenaizik kibiak kimatzen ditugu eta ero txailan edo horrela azten geha sagarrak kimatzen. Aurten teknikoki ere hasi zaizkigu notiziak iristen lehen baino lehen sagarrak kimatzen hasi hobeago dela, lore gehiago emateko, eta igual hasiko era aurten probaren bat naiz den ez dugu ingo, baina zona batean orai azaroan ere albaldin badugu, igual lagun pare bat edo jarriko nituke kimatzen pixka proba ikusteko. Bai. Beti handik entzun da, negu bukaera hortan hobekina dela ez, sagarra ondoak imatzea, ez? Pixka bat horma handi horiek eta takatu gabe, ez? Bai, baina, bueno, orain gerotan notizia gehiago dudia, ostoa dagoenean eta oraindik izerdia eta dagoen denboran kimatzeko. Negu aldera, baina oraindik ostoa galdu gabe. Bai. Hogeia ezagite altura, nahiko vertikal daude, altura badute, aixa da jakitea zerrin behar du, indarra handia du, nola moztu behar dugu niri indarra edo zein behar dugu? Bueno, arbol honen formazioa da eje zentralean, ez dire kopan, eta orduan nahiko kimaketa erresa du, zeren ikusten dugunan ja adar bat sobeda loditzen nahi dela, ejearekiko ja diametro handi hartzen nahi dela, horiek entzen dugu. Adar horiek endu eta beti adar txikiak utzi, eta horietan kargatzen da lore gehiago, fruta gehiago. Eta eje zentral horrek altura nahi duna altura inartzen aldu edo ja gero tope bat eman induzue? Ez dago meni sobera altura, adibidez gu 5 metrotan ditugu landatuak gaietan, eta ez du gomeni 5 metro baina gehiago hartzea, gero fila batek besteri itzala handia egiten dio. Baina egia da gure sagaztionetan altura gehiagi hartu dutela, arbolak indarra asko zaukaten lurrean, gu gaina hasi ginen nahizik urtetan abonu eta botatzen, eta azkenen pixkat eskutik joan zaizkigu arbolak, baina oraia fruta ematen hasten dian hortan ere kalmatu egiten dira. Struktura bestela piketek eta sartua dire, alambrea ere, ez du lan handirik ez? Zer baldin bada izek edo xetua moldatu baino? Bai, zeren hemen gure sustraia dire indar gutxikoak. Berez, arbola berea bakarrik etzen zutik egongo. Altura honekin gainera izeak bota egingo zuen, eta orduan beharrezkoa da soporte struktura bat jartzea. Gu ditugu 15 metrotik postea jarrita eta ero 3 alambre fila. Eta 2 metro 70 alturan dugu jazkeneko alambrea eta hortan lotuta arbolak. Eta azkeria bukatzen joateko lurra. Ikusten dugu belarra badela, hau komenigarra da beti moz xamar izatea edo? Bai, gomenigarria, baina orain bezala eskutik eskapatu eta zaigu bizkate belarra, eta makinakin garbitzen dugu gehien bat, eta nahiko lan erresi izaten traktorekin itxeko moduan. Ongi lander uzten zaitugu lanean, atopeari zarete, guraldia lagunduzu ere, eta aprotxatu hau bukatuta ere lan faltik ez duzue, badakigu beti ere kibiten ere lan asko duzu egiteko, eskerrik asko eta ondo bukatu denboraldia. Eskerrik asko zuen bizitagatik, agur. Sagaztitik Maastira pasatu gara, eta hementxe gaude, Aintzialde, Narizkunen, nirekin bi aurpegi ezagun, Ana Iriarte eta Iñaki Bengoetxea, eta biek hementxe matx tartean, eta aurten badirudi, bai sagaztean ere sagarbilketa aurreratu den bezala, matx gintzan, matx ere lehenotik ari zaretela biltzen, ez? Bai, aurten aintzinetue, ganden urtekoakin konparatu, aintzinetue daie eta iaz urrien 22an bildu genuen, aintzineko urtean urrien asmentan eta aurten seguraski irailain azkeneko asteburuen bilduko dugu.
Iñaki, jendeak jakiteko pixka bat, zuek baztango xuri ekoizten duzue, ardo aski ona, iaz ere botila kuadreia bat egin zenuten, denak segidan saldu ziren, eta jendea hor dago esperun noizko atako ote dute ardo berria berriz ere, ez dakite, baridade desberdina badituzu ere zuen mastietan, jendea jakiteko pixka bat, ze barietate diren, da bilketere barietate horien arabera egiten duzu ere, ez? Bai, azkenean variedade bakoitz eta partela bakoitzak eskatzen du momentu konkretu bat, ez? Gu baitugu, lehendabizi biltzen duguna da Rieslina, hori bildu dugu ja, 200 kilo orain arte, ez dugu inoiz bildu, eta hortik aterako da ardo berri bat, ezagutzen ez dugun ardo bat. Eta gero Hondarribia Xuri eta Izkiota Handia, hor izan dugu pixka bat izan ditugu arazoak, hasiera normarekin eta gero zartazarekin, utxukoak eta luberrikoak, eta gero hemen dugu Izkiota Txikia. Hori da pixka bat orain arte ere, honena ardoa egin dugu, eta baina ez dugu saldu. Orduan, bueno, hori da ordena, Rieslina, Hondarribia Xuri eta Izkiota Handia eta gero Izkiota Txikia. Eta ikusiko dugu orduan aurten, alde batetik aterako da iazko ardo xuria, baztango xurie, eta gero beste ardo berri bat. Bueno, gutxi gara bakigula nondi botako duen, baina ikusiko da. Ikusiko ardo egin dagoenean nolako ardo dugun. Jendea ja ez aski bat egin esperun hon beharra, eta hon bin esperun, abertze izango den berrikuntza. Esan dugu, bueno, badakigu naturak agintzen du gauza hauetan zoritxarrez, edo zorionez, askotan ere danak besterak ginen konforme geratuko. Matxa txurila, txikia, naturan hegaztiak, txoriak ere, horiek ematen du gorsai xamar da biltzela, eta zueri ere nahiko matx ebatxe dizuete, ez? Bai, azkenian hoi da, gauza badela bertzea dela, beti bada horre, produkzio bat, galdu edo ordaintzen duzun, ez dakit, orduen, bat hormak jo zuen aurten, utxukoan batez ere, eta hor bai galdu genuen ia dena, Izkiriota Handian ia dena, eta Hondarribin ere bai. Eta gero xartaxak ere jotzen du desente, aurten ere jo du, han galdua genuen hormakin, orduen, gaitzerdi. Eta gero orai sasoin honetan hasten dire xoriek, bai. Orden hor gabiltza basarekin pixkatu abestu, kometa erabiliz, eta hortxe gabiltza neurri hartu nahian. Zoritxarrez ekoizpen kopuru aldetikan beti ere aurre ikusten da, urtetik urtera gora, eta aurre ikusten zena ez da beteko ez zinondik inora, gauza bat dela edo beste dela, azkenen tristea da, baina horrela da ez aurtengoa. Bai, beti komentatzen dugu, ez, paperean oso errez ateratzen diela zenbakia, baina gero aurten izan behar zela pixka bate, helburua genukala 2000 botila inguru, ja pixka bate ez, gure proiektu honetan gorakada bat, baina, ezin izan da, azkenean hori gauza da bestea dela, hortxe, ez dago dena gure esku, ez, eta orduan, pausuz beharko gara. Beti ere naturak, ni pentsatzen du, naturak entzen dizuna gero emango dizula bueltan, osak, itxara pentsoan, urte baten ezin bildu zibiluko zate behar bada, eta gauza bada ekoizpena, eta bestaldetik da ere itxura, ez? Jaunat sartu, eta ez dugu esako Falcon Crest bezalako pelikulatako, baina bastan bat erakartzen du, eta matxak ikustea, eta masti bat ikustea bastan paraja hauetan, da ja eina landarea, horrek ere, zoriontasuna ematen du, ez? Bai, hasi da, hoi da masti txura hartzen, ez? Partzela hau eta utxukoa 2013an landatu genituen, hasi da, hoi da masti txura hartzen. Eta hirugarrena 2015an, hoi oino gaztexagoa da, baina hasi da, masti txurakin. Ja landarea, leku batzutan, behar bada guzki gutxo ematen duelakoz, edo osatu xamara dire, ez? Hemendikan aurrera kinamaketak eta gauza guztiageneko estabilizatu izaren direz? Bai, eta orain ja formazioan eta orain ja, badago bez, onaldezu batzu kostatzen ez aiena, hori bagenekin ere, zuaitzen itzalpekoak eta gero, beste toki batzuta, baina nahiko homogeneo dago eta nahiko ongi dago. Landarea gero aurten ja kimaketa eginda gero prestegon behar da emateko. Emateko eta kilo batzu gero ardoa atzeko. Kimaketa lanak, masteren kasuan,
Bueno, noiz hasiko zarete gutxora bera, zeter hori izaten dauna? Ba, hoi izaten da, udaberrie neguen, baino negu akitzean izaten da garairik onena. Gero neurtu behar duzu ze superfizia duzun eta zenbat denbora behar duzun hoi egiteko. Orduen gu otsaila martxoa inguru hortan ekimatzen dugu, bai. Bai, hoi da urteroko lana eta bueno, aurten ja hoi da formazio lana gehienetan egina dago, orduen orai urteko kimaketa egin beharko da sasoin hortan. Bai. Zuen kasuan biek ikasketak ingenieritza egin duzue, nekazaritza ingenieritza, eta bueno, kasu horretan biok esaten du profesionalak zaretela eta aparte ere ikasketak ere horren inguruan inak, osea bueno, zuen artean eztabaidak izango dituzue gaiaren inguruan, baina bueno, badakizue zertan zabiltzaten, ez? Bueno, hemen eta bai hori da yin-yang, ez? Batek ara besteak bestaldera eta bueno, hortxare bai, negoziazioa daude toki guztietan, ez? Bai, eta gero segurazki, pues, bueno, zan nahiko, ez dakit nola zan, buru kontrol gehiago duenik, igual laskarrago nahi dut askotan, baina, bueno, impulsiboa izango da, pues, holago zerbait, baina, bueno, bai. Eta, bueno, bai, formazioa, beti izaten dugu, formazioa bat dugu, teorikoa, praktikoa lantzen ari gara, ikasten ari gara, eta ez da gauza bera, hau egitea edo ez atxurra hartu eta lan egitea. Orduan, bueno, pues hortan ere ari gara, ez. Garbi dagoena da, hemendik urte batzuetara guztiz adituak izango zaretela, zatik teoria eta praktika landua izango duzue, eta bueno, behin mastia kimatu, hurrengo lanak ez dakit, mastia azpiak eta pixoa zaindu, ongarriren bat eman, zer izaten da? Bai, hemen partzela hontan haulen idezelaia zen, orduen lurra pobreagoa du, orduen hemen seguraski aurten, bueno, analitika egin behar dugu, baina seguraski kisue bota beharko dugu berriz ere, legarra, eta ongarri zerbait igual ere, seguraski eginen duguna da txirta beza erein, eta gero horrekin ongarri berdea, neguen erein, eta gero udaberrien lurrari gehitu. Bai, unek behar du laguntza pixkete planta gehixo kostatzen nahi zaio hemen, lurre pobreagoa delako, eta hutsuen ez da beharkoan lurre aberatsagoa da, eta orden hor momentuz duenakin nahikoa. Bai. Hemen dago gaixotasun bat, hain, bueno, nahiko agurra ematen ari dena, mastietan, armilariaz, enborre gaitz bat edo, eta, bueno, hemen aukera desente dagoela, iratze zelaia izan da, hemen zuaitzak egon da, ateatzeko, eta horren kontra ona omen da garagarra ereitea, kaletan. Orduan, bueno, agian aurten hasten gara, bizka garagarra ereiten, eta orduan, helduen urtean, ardoa eta garagardoa ateatzen dugu. Bietatik, izanen da, bai. Eta, bueno, pixka bat orduan esan duguna, ez, azkenean gero matxa bilduko duzue, eta iazko usta ere, oliten edo olite inguruan inzenutenan gau pategietan, pixka bat prozesu osoa, ez? Aurtengoan ere gauza bera, ez? Bai, aurtengoa momentuz ez dugu hemen ardotzeko aukerarik, orduen iaz bezala olitera eramanen dugu matxa eta ardotu, bai. Eta hoxe, ardotzen dugu variedade bako txaberaldetik, eta gero behar izan ezkero, nastu variedade diferenteak nasi, bai. Handago, erreslina eraman genuen eta bukatzeko gongo da, hartzidura fermentazioa ja bukatzen gongo da laster, eta ardoa, bueno, pues gero ditu bina prozesu eta gero inberrekoa, baina lasterria ardoa gongo da, handago. Upategi, bertan upategia edo izateko proiektu hori, horrera doa, o poliki pixo bantxotu zue edo? Nahi baino polikiago beti hor, muga ekonomikoa dago beti, orduen nahi baino polikiago. Gure asmoa zen 2018ko guzta hemen ardotzea, baino ez dakite ailegatuko garen. Zoixe, horre beti muga ekonomikoa dago, eta orden albezala, xuabe aintzinet, baino nahi baino mantsoago beti. Eta masti landaketa aldetikan, masti berriren bat landatzeko asmorik? Bai, hori zaten udazkeneko lanak, ez hain prestatu behar dugu azkenengo hektaria duguna lantzeko hemen elorgaldean, eta horrekin ja gure zikloa beteko da, azken 3 hektaria ja masti izateko, eta hori dugu, lurra prestatu hori dugu, eta landatzeko partzela prestatu. Hori da udazken neguko lana. Bueno, ja hemendikan urte batzuetara, ja lur sail desberdinak
danak esan duguna, natura gura alde dagolikan atope eta orduan ja gainezka, ez? Bai, azkenean gure helburua izen 3 hektarea izatea, masti izatea, orden bi baitugu momentuz landatua 3 partzelatan, eta orain 4. partzela 3. hektarea landatzeko asmoa. Eta hoxe, lauak produkzioan daudenean, ja, gauzak lasaixiago gaten diren. Bai. Zira baten, variade diferentea landatuta ze ardo mota nahi genuen buruan bageneuken, baina behin ardoa eginda, badakigu hau nahi dugu, eta hau lortzeko zen behar dugu. Ontatik, izkiota handitik, izkiota txikitik, Rieslin eta Hondarribia Zubitik. Hirugarren partzela honekin beteko dugu gure portzentaia. Badakigu lortzen dugun ardoa, lortu nahi dugun ardoa, ateratzeko, ez? Azkenean pixoa ja helburuak ari zarete poliki betetzen, ekonomiko hori badakigu inbertsioa egiteko zaila dela momentu egokia ez dela, dena dela gastua, diru sarrera gutxi, beti hor baldin badago dirua soberandun baten batez, zuek apostu egin duzu baztanengatik, ez, baztanen matxa berreskuratu duzue, zer eman ezkero, ez da gaizki etorri, ez, inbertsio gizara egiteko soberanduenak beharra dunari eman. Normalean, gertazana jenteak zuela ezerren truke, ez, diru ematen, beti eskatzen da gero zerbait. Eta gara, guk horren aldekoa ez gara, ez? Bestela, lehen esan dugu poza ikustea mastia ja egina, eta teknikoak eta zer diote, pixka bat badakigu, kostaldean da Gipuzkoa alde hortan, matxere egiten dela, baina baztanen historikoki lurralde bazen non matxa lantzen zen, eta ez egite enologoek eta ikusita bain berriz ere baztanen mastiak badirela, kontento honen dire bereiek ere ez. Nik uste dut harrituak daudela. Hasieran hasi ziren, bitikultura marginal deitzen zuten haiek proiektu, jarri zituzten variedade batzuk, bizkate ikertzeko edo ikusteko nola ematen zen hemen matxa, eta gero matxa biltzen hasi ginenean berek ikusten zituzten analitikak eta hartzen zuten. Analitika hauekin, beraiek ohituak dauden parametrotan ez ziren sartzen, ez variedade hauek, ez lurralde hontan landatuek. Orduen gero ardoa probatu, eta nik uste dut harrituak, bai, uste baino emaitza hobeakin eta ikusita eta hoixe barran ezkaro hauek bertze variedade batzuk dire, bertze lur eremu bada, orduen bertze parametro batzutan neurtu behar ditugu gauzak, eta bai, nik uste dut alde hortaik positiboki harrituek. Harritu adibidez ez direnak harritu dira, txakolina egiten dutenek, edo arrasatekoak, edo oinatin ere badagoela, edo bintzaman ere badagoela, ez bakarrik getarian, ez? Eta harritu ez diena dira, pantxo edo irulegikoak edo baigorrikoak, ez? Badakitelako beraiek ze klima dagoen hemen, badakite ze klima dagoen baigorrin, ze klima dagoen Hondarribin, ez? Eta posiblea dela. Eta beraintzako ez da sorpresa, ez? Nafarrako teknikoentzako izan dela sorpresa, beti ere begiratu delako hegoalde aldera, ez? Eta ez iparralde aldera. Baina, aurrekoan egon ziren hemen bizitan Uruguaia zan ezka eta mutila Noruegoa ezakin dugu zen, Norvegoa ez. Eta beraintzako zen, esaten zuten, olako mastigintza eta ardogintza dutela guztoko. Ez benetan ere, egoera zailetan egiten den ardoa. Ez egoera, dana laua eta klima dana ere aldeta. Eta hori bilatzen dela ere, olako ardo berezi bat. Orduan, denetari dago, ez, baina batzuntzako harridura dena, beste batzuntzako ez da. Produktu garbi dago esklusibo dela, berexia, baztango lurrari lotua, eta jendea honen da esaten, bai, oso politara, noizko botilak, ez? Noizko aterako dituzue Augusta berriko botilak saltzera ja? Iaz atera genituen martxoa aldean edo, eta aurten seguraski ere garai hortan atrako ditugu, bai. Ez dakite zenbat botila atrako diren aurten, iaz bortzeun, aurten horre biliko gara, 400 bortzeun botila, baina seguraski udaberri aldera. Gero ikusi behar da, ardoak ze prozesua eramaten duen, ze batzutan igual, ardoak behar du prozesu luzeagoa, matxaren arabera, eta orduen ikusi beharko da, zehaztu beharko da intzintxago, baina asmoa olako zerbait da bai, martxo aldera ateratzea. Bizibili beharko da jendea, asko gelditu ziren probatu gabe eta eskatzen dut, eta ez dugu sentitzen dugu, baina ez dugu, ez? Eta orduan, horiek ere hor daude, helduen urtekoa erosteko, erne. Bukatzen joateko enologoen laguntza eskartzen da, ez azkenan zuek matxa jartzen duzu, zuen izerdia zuen gogo guztia hor dago, baina behar da gero teknikoki ere ardoaren prozesua
ongi bukatzeko ba hor laguntza teknikori, ez? Bai, azkenean hoi da gauza bada mastigintza, bertze bat ardogintza, orduen gu momentu honetan mastigintza nahi gara ikasten, eta hoize ardogintzan laguntza, momentu honetan laguntza dugu, bai, eta horre argi dago ardotze prozesu hortan laguntza hoi ongetorria dela. Bai, hor daude ebenaren laguntza zentzortan argi dago, ez? Eta hor daude gainera bekarioa diren langileak, ez? Eta kristolan naite dutenak, eta Carmel eta Julian esnologoak. Gu behin ardoa eginda dagoelarik, ez dugu almen hori, esateko, behira honen, hemendik hau, hemendik lau, hemendik bat, hemendik hiru, bi, behira usaina hau, hemen duzu hau, bestea, oraindik hori ez dugu landue. Eta landuko dugu, lortuko dugu, baina bueno, eta hoien lana eskertzekoa da bai. Garbi dago aurrera zoaztela, behar bada batzutan mantxotzen da prozesua, baina helmuga hor dago, ametsa hor dago, eta ametsak gauzatzen direnez, aurrera segi borrokan, eta espero dugu, aukera izateko iaz bezala ere pixka bat ditzat, dastatzeko zuen ardoa. Zorte hon da, beste bat arte, eskerrik asko. Zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara. Datorren saio arte, ongi segi. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.